Nahi dezu, Euskal Herri, osea, esatiko dugu hemen, gaur. Erabaki nahi dut lako, eta nik adibidez Euskal Herri feminista bat eraiki nahi dut lako. Bai, gauza bera, erabaki nahi dut lako, eta guk nahi dut lako Euskal Herri justua guen. Hobeto bizi. Baitan, erabaki nahi dut lako, eta euskeraz bizi nahi dut.